Hauteskundeen atarian gaude, jada hasi da kanpaina, eta saio honetan, egunotan jende askoren ahotan ibiliko diren gaiak landuko ditugu, gaurkoan pandemiaren itzalean egingo diren hauteskundeen berezitasunen inguruan, hitz egingo dugu eta horretarako hiru ardatz jorratuko ditugu, batetik segurtasun neurriak, zer segurtasun neurrirekin egingo ditugu aurten hauteskundeak, bestetik bozka posta bidez, eta azkenik, ba, ze eragina izango duen pandemiaren krisi guzti honek herritarren parte hartzean. Mota desberdinetako neurriak ipiniko dira indarrean. Alde batetik badaude batzuk eta daukate zer ikusia hauteslekuen garbiketekin. Orduan, egingo dira garbiketa sakonak, bai aurreko gunean, bai urrengo gunean, eta bai bozketa egiten den bitartean. Ila da kudeatzeko sistema bat egingo da eta ipiniko dira pertsonak, esateko ba, nortzuk sartu behar diren eta itxaron behar den ala ez. Eta gero bestalde batetik mailen barruan, eskatuko dugu egotea jendea metro terdiko distantzian, eta emango dizkiegu protekzioak. Eukiko dituzte maskara kirurgikoak eta gelak. Zenbaketa egiteko da eskutinua egiteko, eukiko dituzte eskularroak eta maskara bereziak FFP2. Teorian olako egoeretan, kanpaina, hauteskunde kanpainetan, korreoz kontratatzen du jendea, baino hala ere beti bada pizkate lokura, pizkate lana. Asuntoa da, gero ikusi dugu nola korreoz eskatu zuen junta elektoralera aldaketa batzuk korreozeko bozka egiteko garaian, eta bueno, ematen du junta elektorala onartu dula, ez? Onartu dula, lehenengo pausoa eskaera egiten dena bulegoetan, ba hori onartu du telematikoki egitea internetez. Bigarren pausoa da kartelara eramaten du etxera dokumentazioa. Pues hor bertan papeleta guztiak, zertifikatu zensal, bueno, hori etxera eramaten da eta hori bai personala, personalki hartu behar da ere. Eta hirugarren pausoa zela ja behin tramitazio hori kumplituta korreosera eramatearena, orain ere eraman daiteke, baina orain aukera dago karteroa etxera eramaten duenean, hor bertan itxoitea karteroa, eta hirugarren pauso hori karterari bertan eman. Baina hori bai ekartzen du pues, langileentzat, pues, lan gehiago, denbora gehiago tramitazio hori egiteko. Parte hartzean eragiten dute elementu ezberdinak, ez? Eta orain komunikabideak eta noski dagauden egoeran COVID-ak berak duen eraginagatik ziurrenik faktore hori edo aldagai hori oso kontutan hartzeko gauz bat da, ze beste bizitzako beste elementuetan eragiten digun moduan ere, ba, ziurrenik parte hartze politikoan ere eragingo digu, ez da? Adibidez, hauteskunde hauetan dira erkidegoko hauteskundeak. Eta normalki, adibidez, hauteskunde orokorretan, bai Euskadin ere bai, parte hartzea altuagoa da hauteskunde erkidegoko hauteskundetan baino. Gero beste gauza bat importantea da, eta eragina handia izaten du parte hartzean aldaketaren perspektiba. Hau da, aldaketa hautesleek aldaketa bat emango denaren perspektiba dutenean, hori ere horrek ere aldatu egiten du. Nik uste dut orain izango ditugun hauteskundetan erkidegoakoak izateaz gain izango dira aldaketa perspektiba oso gutxi dutenak, oso baxua dutenak momentuz. Eta hirugarren elementua ere izaten da garaia, ez da noiz. Leno asko eztabaidatzen zen ea hauteskundeak igandetan, astelenetan edo asteartean izaten hor aldatzen zuen, baina baita ere ze garaitan. Ia inoiz ez dira planteatzen udaran hauteskundeak, zergatik horrek ere parte hartzean eragiten duela. Segurtasun neurriak batetik, gomendioak bestetik, guztiak hartu beharko dira aintzat hauteskunde egunean. Horretan dabiltza adibidez korreoseko langileak. Lan zama handia suposatu du askorentzat, erantzukizuna beste batzuentzat. Hautesleen artean aldiz, beldurra eta ziurgabetasuna antzeman daitezke. Alde batetik oso garrantzitsua da maskara eramatea. Gomendatzen da eramatea etxetik. Sartzea hauteslekuan, botoa ematea eta ez geratu buelta-bueltaka edo elkarrizketetan eta holako gauzetan. Eta eskatzen zaio be jendeari dagoenean hauteslekuaren barruan ba, gordetzeko segurtasun tarteak. Egongo da ilaren kudeaketa pertsona batzuk esaten nor sartu behar den eta itxaron behar den ala ez, eta horiek eman diete lehentasuna alde batetik aurdunei, emakume aurdunei, eta gero beste alde batetik adinekoi. Egon gara jendea kanpoan, ila da horiek kudeatzen. Izango dira batzuetan udaltzainak,
beste batzuetan izan daitezke udaletako langileak, beste batzuetan izango dira bebai babes zibileko antolakundeen voluntarioak eta besterako pertsonak. Modalidade oso desberdina daude, pakete pila bat, modalidade desberdinak, eta honi gehitu behar da, pues, propaganda bera, hauteskundeko propaganda, pues, partido guztiak jartzen dute propaganda, eta hori lan karga desente da, eta gehitu behar da, boskako, korreosoko boskak. Hori ere, pues, claro, ez da berdina, bueno, berez, importantzia, danak daukate importantzia berdina, baina esken finean, boska bada, eta galtzea boska bat, pues, ez da berdina, pakete bat galtzea baino, ez? Eskatu dugu ziurtasun juridiko hori, gertatzen bada zerbait boska batzuekin, galtzen bada zer, pues bueno, langilea ere edukitzea segurtasun juridiko hori eta bueno, babestuta egotea, ez? Enpresa ziurtatu du jende nahikoa egongo dela, langile nahikoak egongo direla. Kontratazioak egongo direla, zifra batzuk bota digute, eta bueno, espero dugu baietz. Printzipioz espero dezakegu COVID-ari gabe kontekstua antzekoa izanda, parte hartze datak antzekoak izango direla 2016-ekin alderatuta. Vale, hortik ja jaisten bagera lehenengo jetxiera handia izango da erkidegoko parte hartzekoan, ze 2016-ekoak ja izan zen baxuenetakoa, nolabait esateko. Vale, orduan hori izango da nolabait esateko datuak edo COVID-ak ekartzen edo COVID-ak esplikatu dezaken elementu bat. Esaten dugu parte hartze baxuagoa izango dela COVID-ek efektua izango duelako, beldurra eragiten duelako COVID-ak. Hau da, segurtasun neurriak hartu behar direlako, garbiketa eta bar, eta infektatzeko edo kontagiatzeko nolabaiteko probabilitatea handitzen delako. Leku horretan pertsona asko egongo dira eta leku ezberdinetako pertsonak. Eta gero gainera, ematen bada, konplexuagoa izango delako ere bai, hori gero kontrolatzera, ez? Hori, beldur hori existitzen da, baina beldur hori ez dio eragiten berdin pertsona guztiei. Orduan, adinaren arabera, hor faktore garrantzitsu bat dago. Eta horre dugu hautesleen nolabaiteko gauzek kurbak bat egiten duenak. Gazteek parte hartze, bozkaren bitartzeko parte hartzea gutxiago egiten du, adin batetik badaukagu parte hartze altu ematen dena, eta gero berriro beherakada bat ematen da. Testu ingura baldintzatuta, hoi baino jende gehiagok egin du posta bidez bozkatzeko autua. Horren lekuko dira datuak. Ohiko bozka ereduari dagokionez bestalde, litekena da parte hartzea jaistea, batez ere adinean gora egin ahala, eta horrek eragina izan dezake bozkaren orientazio politikoan ere. Hautesleku bat daukana 10 mai baino gehiago, kasu horietan gainera egongo da segurtasun pribatua. Segurtasun pribatu hori Eusko Jaurlaritza kontratatuko du eta guk bidaliko ditugu udal horietara pertsona horiek. Hauteskunde guztietan daukagu partida bat apura potoloarena, udalentzakoa, eta da, mai bakoitzeko udal horretako mai bakoitzarentzako ematen zaio 210 €. Kasu honetan izango dira 300 €. Gehikuntza hori da 110 € horietakoa erabili beharko da, ba, bueno, pandemiaren inguruko kontuetarako, baina ez ja izetan izan bakarrik garbiketetarako, adibidez, antolatu behar den hilaren kudeaketarako be erabili daiteke. Udalen aldetik eskatzen diegu bakarrik ipintzeko euren aldetik, ba, bandak beharen gainean edo zoruan ipintzen direna hiladak kudeatzeko, eta beste alde batetik ontzi batzuk amaieran botatzeko horra material guztia. Besterik ez, gainontzeko guztia guk ipiniko dugu. Beste hauteskundeetan kanpaina guztian egon diren eskaerak, ba, momentu honetan ja pasada zifra hori. Normalean kanpaina batean zensoren uneko hirua edola korreoseko boska eskatzen du, ba, momentu honetan porzentai hori ja pasada. Eta oraindik falta da, pues, erdia edo falta da egun desente, ez? Orduan, ba, bueno, igoera desente hor dagoela ja ikusita, ez? Ziurrenik eragin handiagoa izango duena beldurraren faktorea, hau da, infektatzeko beldurraren faktorea izango da adin handia helduagoa dutenen artean. Eta ziurrenik 65 urte baino gehiago dituzten hautesleen artean. Eta hautesle hauek ez dira hainbeste, orduan, esan ez dira hainbeste eta bere parte hartzea
ere ez da oso aktiboa izaten, jetxi egiten da bozkaren bozkan behintzat, jetxi egiten da edo hoi izan da jetxiera bat ematea, eta horrek ere eragin dezake bozkaren orientazioan, ze ziurrenik, bueno, pues, adinaren araberako orientazio politiko ezberdin bat egon daiteke. Beraz, zentzu horretan, faktorea izan daiteke gutxi, impacto gutxikoa, beldurraren eragina ematen delako hautesle adina horretako hautesle tarte horretan. Jaso ditugu argibideak, jaso ditugu datuak, hitz egin dugu aurtengo hauteskunde bereziek eman dezaketenaren inguruan, eta bihar beste gai bati helduko diogu, beste ikuspuntu bati, zer eskatuko zenioke lehendakariari, galdera hori egingo diogu hiru laguni, hain zuzen pentsiodun bati, kontziliaziora zolituen pertsona bati, eta langabezian gelditu berri den bati, eta haien eskakizunak zein diren biltzen saiatuko gara.